Energia eta zizketan ari gea, zeinek ematen digun ametsak betetzeko energiak, lehen aipatutako balioaz gain, badago baita ere eguneroko lana, eta hor dituzun erronkai aurre egiteko aukera. Bada ezaera bat, niretzako balio handia duena, non esaten duen zirelako, gerala eta garelako izango dira. Baina izate hori, naiz eta sustrai berdinak izan, evoluzionatzen du, mundu globalizatu batetan txertatzen da, eta gure kultura, nazioarteko kulturarekin aberastuta aurrera eraman nahi dugu. Energia beraz ematen dit gure herriak, gure kulturak, baina baita ere loktura horiek lortu nahia. Hor aukera ezin hobeak izan ditut, Koldo Mitxelena, edo Arteleku, edo Tabakalera, etorkizunean, eta beste hainbat ekintzak eman ditelako aukera nazioarteko harremanak izateko eta esan dudan bezala gure kultura besteenakin txertatu aberasteko. Baina beti ere geurea gorde, beste irakutsi, besteena ikasi eta gu osotasunean hiri bezala, herritar bezala handitzen joateko. Txikitatik nire etxean, hainbat balio garrantzitsu nireganatu izan ditut, elkartasuna, leialtasuna, hitza betetzea, eta nire herrirako maitetasuna edo konpromisoa. Horren eraginez, nik herrigintzara berehala murgildu nintzen, eta magisteritza ikasi bezin azkar, lanean hasi nintzen ikastolako mugimenduan. Garai hartan amets bat zan, hori lortzea, ikastolak aurrera ateratzea, eta horrela urte askotan lan egin dut, ondorenen aldiz bideak gurutzatu ziren, eta herrigintzan sartu nintzen, Azpeitiko udaletxeko zinegotzi izanik, eta hori fabrika importantea da ondorengo lanetarako. Gaur egun diputazioan nago, herrigintzan lanetan eta beti ere helburu batekin. Gure herriaren kultura eta hizkuntza indartzea, sendotzea eta nola ez eta batez ere gure herriaren eta herritarren bizi kalitatea indartzea eta hobetzea.